Florentino, aurtengo ez da izmagarren urtia dozun, baina mendaron tradizio handikoa zeuza bentsat. Ez da, segur izateko, baina emezortzi izango jo. Hasieratik, ozeuok hasi zenuten, o lehendik itxezan? Lehen hori zen, baina lehen hori itxen baina gero hau hasi ginela, hasieratik hasi ginen. Hor barruan ere bada, oin Zorionak kantuan, etxe bakoitzean, etxe bakoitzeko jendia ikantatzetza zue, zela izaten da pixkat? Normalmente, etxe bakoitzien zein dagoen familixekoei, Ezaunak izan behar baina hortarako, ez? Mendaron danak ezaunak hortaz? Geixena ezaunak, bai, iso danak. Konta idazu pixka zela itxo zuen, goizoko 8:00 irten zarie, zela antolatzen zarete, egunean? Lehen hasi ginen lehenengo, egun guzti itxen duen, goizien azten duen 9 galdien, da ordu gisa aldearte, gero paskaltzen duen, da berez atzaldien 5 galdien hasi, txegabeen 10 galdearte. Hau indala 3 urte hasi ginen, hobe salata 3 kuadrilla itxen da, goizetik itxen den, 8 aldien hasi, txega 3 galdearte, bukau arte. Eta oin Baskarixe bezain, bat omatek egin da orduan han belana. Nahikoia lagunak. Dana ez da orduan kantuan, bat omatek jardun dago. Seiba lagunio Baskarixe batzen da, gero adut. Gero Baskalon du oso leharra izatea, Horren beste urtean, ez dakit makina bat gauza ikusiko zen itxusten, zer da zuri geixen, ondiokan geixen harritzen zaitxuna edo geixen estimatzen dozuna egun ontatik? Nik egun ontatik geixen estimatzen da, jendiek baten dagoen zea. Hainbeste diru mateu, hain ondo hartzea itxula. Basarrixetan, da kalien bai, baina partikular behintzat basarrixetan. Geixen diru zea. Zain egoten diala ikusi ditugu ate askotan, ez? Bai, zain da, zehozen mateko eta jateko eta gero bolondati, diru hankeari diru batzea, Ondiokan Santaeskia baina baserrixei lotu hau edo jendiako geixo estimatzen dago edo, ez? Geixo estimatzen basarrikuek, asko zegin. Eta urtero kanpotik bertzolarixak eta urten bertakuak be, hasi diala, mendaron? Kanpokuak bi ikasetxu kanpotikan, baino korta eta hori izazo etortzea, baina beti bestela bertakuek, eta urten berritxare, bagator da, mejoratzen guaz. Jende gazte asko ikusi dugu izian 8:30. Hainbeste jende ikusi, Kristopo sartu, hainbeste jende gazte. Horrek emango zu zuei bai, ez? Barruko... Bai, gu beti zidek segi, guk lahatzeko basazea, hitzako urreatzen. Eskerrik asko, Florentino. Bale, zeu.